Josefina Lamberto hilda Nafarroan oroimen historikoaren alde lan gehien egin duen figura esanguratsuen bat atzo hil zen, erruki etxean, 93 urte ez dituela Vicente Lambertoren alaba, eta Maravillas Lambertoren aizpa izatagatik ere zen ezaguna Lamberto. Falangistek bai aita bai aizpa eraman, eta hil egin zituzten 1926ko gerra betean. Geroztik, familiaren historia bere egin eta errepresioaren aurka borrokaren irudi izan da Lamberto Joldi sendiko aizparik gazteena. Larragan jaio zen, 1929 urtean ama Paulina Aioko etxeko andre bat zen eta aita Vicente herriko nekazari sozialista bat. 7 urte besterik ez zituen, aita eta aizpa hil zituztenean, baina hala eta guztiz ere, memorian ongi hiltzatutako egun bat izan da harentzat. Arratsaldeon guztioi, Nafarroako oroimen historikoaren alde eginiko lanagatik zen ezaguna batez ere Josefina Lamberto eta halaxe gogoratuko dugu geroxeago laster. Lehenago baina badira aipatzeko beste zenbait kontu Nafarroatik mugitu gabe hauteskundetarako urtebete eskas falta den honetan besteak beste, inkestek erakusten dute eskuina gehiengo osotik urrun dagoela datorrenari begira, aurki daiteken testuinguruaz galdetu diogu Martxelo Díaz kazetariari eguerdiko magazinean entzun. Ikustet, handikan urtebete geratzen da, inkestetaz ari gara hitz egiten, baina nuzet sort daitekeen panorama nahiko antzekoa izango dela. Orain arte, eskubiak ez dauka gehiengo osorik Nafarroan, eta horren aurrean alternatibak osatzeko aukerak zabaltzen dira. Egun PSN-eren inguruan, edo PSN lidergoa duela Nafarroko gobernuan, baina beti ere beste hainbat alderdiren sostenguarekin. Espainia, gobernu espainialaren antzera ere Nafarroan beharrezkoak dira akordio zabalak, eta akordio zabalei esker lortzen da eskubiak bere ez inposatzea. Iruñan berriz arrabotsa sortu du San Fermin jaien antolaketa instituzionalak, talde feminista irten zen jaiei begirako berdintasun batzordetik kudeaketa eskasa salatuta. Udaleko Euskal Herria Bilduk ere prentsaurrekoa egin zuen orain gutxi Maialkatearen jarrera gaitzetziz, eta gaurkoan PSN izan da San Ferminei buruz gobernu taldeak egindako kudeaketa kritikatzeko prentsaurrekoa antolatu duena. Gurean eguerdiko magazinean herri San Ferminak ekimeneko kidekin konexioa egin dugu. Izan ere, ez da txosnagunerik egongo 2022ko Iruñeko San Ferminetan. Plataformak jaietarako prest zuen egitara osoa bertan bera uzta erabaki du. Udalak txosnak errota zarrera bidali nahi zituelako, eta ez dituelako onartu plataformak proposatutako gunea, eta ordutegi murrizketa. Paula García. Iraileko San Ferminen mailan, udalak proposatu zuen, ireki zuen email bat, edozein pertsonak proposamenak egin ahal izateko aurtengo San Ferminei begira. Guk aurreikusten genuen ez aurten lehentasunak izango genituela txosnaguna montatzeko, udazkenean bidali genien herri San Ferminen proposamena zela bai Errekoletas plazan eta bai O plazan egitaraua antolatzearena, aurreko urteetako dinamika berdiarekin jarraituz. Apirilean jaso genuen udalaren email bat, galdetu zea aurten zerbait egiteko asmoa genukan, baina jadanik aurreratu ziguten ezinezkoa izango zela ez Errekoletas plaza, ez O plaza erabiltzea. Horren aurrean bilera bat eskatu, eta beste proposamen batzuk jarri genituen mahai gainean, hala ere udalaren erantzuna ez ezkoa izan zen berriz ere. Eta Nafarroako kontuekin bukatzeko datorren ostegunean iritsiko da Nafarroako Parlamentura Nafarroako Eliza Katolikoan egindako sexu abusuen biktimak aitortzeko legea horrekin adituen batzordea sortuko da, eta Eduardo Santos Nafarroako gobernuko migrazio politiketarako eta justizerako kontseilariaren arabera ezinbestekoa da Nafarroako Eliza Katolikoa ere batzorde horretan egotea. Horrekin batera Santosek gogorarazi du aurten argitaratu dutela Nafarroan Eliza Katolikoaren barruan egindako sexu abusuen egitura eta dimentsioari buruzko txostena. Bertan azaltzen dutenez, 1948 eta 1995 urteen artean, gutxienez 58 pertsonak jasan zituzten sexu abusuak Nafarroan. Kontseilariaren arabera ordea, nahiko argi dago zifra horiek askoz ere dimentsio handiagoko arazo baten izebergaren punta baino ez direla.
Gaizaldatu da berriz hainbat tirabira izan ondoren azkenean atzo bozkatu zuten Espainiako Kongresuan prostituzioaren inguruko lege proposamena PSOEk ondua dena. Alderdiak adierazi izan du prostituzioa desagerraraztearen aldeko hautua eta ildo horria txikita idatzi dute lege egiteko testua. Adriana Lastra legebiltzarkideak egin zuen proposamenaren defentsa. Adierazi zuen legeak proxeneten kontra egin nahi duela bereziki beste ororen gainetik ere. Bozketan aldeko 218 boto izan ziren, 37 kontrako eta 78 abstentzio. Onetsi zuten beraz proposamena onartzea. Talde politikoek hitz hartu zutenean, PPek bakarrik egin zuen argi eta garbi legearen alde, gainerako alderdiek PSOEri egotzi zioten lege hau korrika eta presaka aurkeztea uste dute horrela jokatu duela ez zutelako lortu sexu askatasuna erabat bermatzeko lege organikoan sartzea proxenetismoaren kontrako edukiak hain zuzen ere, maiatzen 26an onartu zen lege hori, baina PSOEk prostituzioaren harira egindako zuzenketa atzera bota behar izan zuen lege aurrera ateratzeko. Horregatik leporatu diote orain, kasketaldi batek bultzatuta jardun duela lege proposamen honen alde. Nazioartetik iritsitako lerroburu iso ordea Errusiak esan du Ukrainako 2 portu irekita daudela garia esportatzeko. Kremlinek ziurtatu du heldu direla lehen kargaontziak Mariupolgo portura eta Turkiak adierazi du Kievekin eta Moskurekin aurrerapen handiak egin dituztela gariaren esportazioei bidea irekitzeko. Ukraina hegoaldeko Berdiansk eta Mariupolietako portuak normalari dira lanean eta Ukrainako garia esportatzeko irekita dauden. Otsailaren 24tik Ukrainako portuetan 20 milioi tona zereal baino gehiago blokeatuta egon ostean. Bien bitartean, Nazio Batuen erakundeak bultzatuta Turkia, Ukraina eta Errusia elkarrekin negoziatzen ari dira garia esportatzeko korridore humanitario seguruak irekitzeko. Ankarak atzo esan zuenez, aurrerapen handiak egin dituzte litekena da, baina Turkiako armadak itsaso beltzean kargaontziak babestea. Horrez gain Odesako portuaren ingurutik minak nola kenduko dituzten zehazten ari dira lau aldeetako ordezkariak. Gerra frontean berriz Kremlinen arabera Errusiako soldaduek Donbas eskualdeko Luhansk oblastaren 97 okupatua dute eta bestelako hainbat hiritan ere aurrerapausoak egiten dabiltza. Hala ere Ukrainako presidente Volodymyr Zelenskik atzo argi esan zuen ez duela su-eten onartuko. Eta lerroburuekin bukatzeko gurera bueltan, oroimena eta musika uztartuko dituzte igandean Memoria Gara eta Martxoak 3 elkarteak antolatuta. Memoria Gara ekimenak Martxoak 3 elkartearekin batera musika eta oroimena uztartuko ditu. Ekainaren 12an antolatuko duen saio berezi batean. Memoria Bermut musikatua goizeko 12:30 hasiko da. Gasteizko Jimin Jazz aretoan La Eskabadora Don Inorrez, Pasadena Maiz eta El Callejón de Katan taldeek hartuko dute parte bertan eta sarrera doakoa izango da. Antolatzaileek azaldu dutenez, kulturak, oroar eta musikak bereziki memoria kolektiboari egiten dioten ekarpena gora ipatu nahi dute ekimen honekin. Izan ere, azken hamarkadetan abesti askok eman dituzte aditzera, bai 76ko sarraskiaren salaketan, bai harrezkero martxoaren 3 ordezkatzen dituen balioak. Bada eguerdiko magazinean ora bete Bilboko udaleko mugikortasun zinegotzia izan dugu gaur gonbidatu nagusi. Gisa aldaketa aro betean da hirigintza jasangarritasunaren ikuspuntutik eta datozen urteetan uriak izango dituen aldaketei heldu die abetek gurean mugikortasuna hizpide noski entzun dezagun. Aldaketa egunero ikusten ari gara, ez? Eta gure apostua beti izan da jasangarritasunaren aldekoa. Beraz, bai garraio publikoak sustatzen dugu, bizikletaren erabilera, gure autobusak gero eta jasangarriagoak dira, eta horretan gabiltza egunero hiri osasungarriagoa izateko. Bestaldetik Eusko Jaurlaritzak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako lurzorua babesteko 2030ko estrategia onartu du eta 79 ekintza definitu ditu abiapuntu gisa lurzoruaren kudeaketa jasangarriaren bidez ingurune horren degradazioa saihestu nahi du eta biodibertsitaterako eta pertsonentzako kontserbazioa bermatu. Arantxa Tapia ingurumen sailburua. Estrategia honek nolabait 2050 garren urtera, nolabait lurrak era jasangarrian kudeatzeko asmoa du eta epemuga bat badu tartekoa 2030 garren urtea izango dena. Eta zentzu horretan nahi duguna da hori lurrak era jasangarrian kudeatu eta aldi berean
baliabide natural guztiak jasaten dituen mehatxuei aurre egin eta pertsonen osasuna eta etorkizuneko belaunaldientzat epe luzerako dituzten funtzioak bermatzea. Orde Europar Batasunaren planekin lerrokatuz Euskal Herria Bilduk lege aldatu nahi du autokontsumerako eguzki plakak eta autoelektrikoak kargatzeko instalazioak lizentzia eskatu gabe ipini ahal izateko, hain zuzen ere, autokontsumak energia faktura jaistea ahalbidetzen duela azpimarratu du Mikel Oterok. Erkidego gehienek aldaketak egin dituzte, obra lizentzia hauek saiesteko, eta Nafarroan adibidez, guk bultzatuta aurreko urtean, hirigintza legea aldatu zen hori legeztatzeko. Euskal Autonomia Erkidegoan aldiz, orain arte ez da legea aldaketarik egin, autokontsumoa oztopatzen duten trabak ezabatzeko eta uste dugu iritsi dela ordua. Aurkezten dugun lege hau, xumea, simplea, baina oso eraginkorra dena, autokontsumorako diren eguzki energia aprobetxekotzeko instalazioei, baina ez bakarrik hauei, baita ibilgailu elektrikoak kargatzeko etxeetako instalazioei ere, udal obren lizentzia derrigorrezkoa ez izatea bermatuko du, lizentzia honen ordez, erantzukizunpeko adierazpena edo aurretiazko jakinarazpena ezarriz. Eta energiari helduta bi proiektu eoliko jarri gura dira Gipuzkoan, Urretxu eta Zumarraga inguruan hain justu Oleta eta Irimo mendietan badirudi ordea Urretxuko udala ez dagoela oso adoz ekimen horrekin, bantaiaren bestaldean da Udane Arbeo lankidea, konta iguzu Udane zer gehiago dakigu. Urretxuko udala Irimo eta Oletako parke eolikoen aurka agertu da, aho batez, EAJ eta EH Bilduk eta PSek Urretxuko udaleko 3 alderdiek bi testu adostu dituzte parke eoliko bakoitzaren inguruan bana eta Eusko Jaurlaritzari igorri dizkiote bi testu horiek. Parke eolikoak Green Capital Power enpresak eraiki nahi ditu eta Irimo inguruan 2 errota ezarri nahi ditu eta Oleta eta Samino mendien artean 4. Dorre bakoitzak 115 metroko altuera izango du eta horiek eraikitzeko 5 metro zabalerako pistak eraiki edo egin barko dituzte. Eta aipatzekoa egitasmoak Azkoiti, Azpeiti, Urretxu, Zumarraga, Ezkiodo eta Itsaso herriei eragiten diela, izan ere energia haizerrotetatik estazio elektrikora garraiotzeko dorreak eta kableak eraiki beharko dituzte. Eta bi parke eoliko horien xehetasunak ezagututa, esan bezala Urretxuko udala aurka agertu da, bi parke eoliko hauen aurka agertu da eta adierazi dute inguruko mendietan izugarrizko kalteak eragingo dituela. Eolikoekin jarraituz Nafarroan sorgailu eolikoen palak birziklatzeko planta bat eraikiko dutela iragarri berri dute, zeintzu dira xehetasunak. Iberdrolak eta FCC Ambito enpresek sorgailu eolikoen palak birziklatzeko planta eraikiko dute Nafarroan. Eskala industrialean lan egingo duen Europako lehena izango da eta lehen instalazioetarako 10 milioi euroko inbertsioa ezarri dute bi enpresek. Eta hamarkada honetan zehar 100 lanpostu sortuko ditu zuzenean edota zeharka. Lantegiaren kokapena oraindik zehazteke dago, baina Nafarrako hegoaldean kokatzea aurre ikusten da, bertan gainontzeko parke eolikoekin konexio egokia izango duela uste baitute eta gune estrategikoa dela deritzote. Proiektuaren helburua sorgailu eolikoen paletako osagaiak birziklatzea izango da eta birziklatze prozesuko hainbat etapa hartuko ditu planta honek bere barnean. Aurreko tratamendua eta prestaketa hondakinen garraioa eta birziklatutako produktuen merkaturatzea. Ostera aipatu dugu lerroburuetan ere Ukrainako gerrak asko eragin du zeralen esportazioan, orain baina badirudi akordio batera iritsi direla Errusia eta Ukraina portuak desblokeatzeko. Zein azken berria Udane? Zerealen prezioa izugarri igo den unean iritsi da Ukrainako portuetatik zereala esportatzeko Errusiak eta Ukrainak adostu duten akordioa Turkiaren bitartekaritzarekin. Bestalde, Sergei Shoigu, Errusiako defentsa ministroak astearte honetan ziurtatu duenez, Ukrainako hegoaldeko Berdiansk eta Mariupol hirietako portuak prest daude eta lanean ari dira zereal horiek esportatzeko, aipatzeko gainera otsailaren 24tik blokeatuta zeudela portu horiek. Horiek horrela Errusiako defentsa ministroak atzo ziurtatu zuenez, portu horietatik mina jada kendu dituzte. Eta esanguratsua Ukrainako gerra ere Euskal Herrian eragin egiten ari dela, esaterako hemen aurrean dugu Madalena hau egiteko, garia
asko ekartzen dute Ukrainatik esportatzen den ganari hori erabiltzen dute, eta hemen Ordizian azokan gode eta okinek esan digute ikaragarri igo dela, 130 igo dela gariaren prezio, eta horrek ere salmentetan izugarrizko eragina du. Errusiako eta Ukrainako gobernuek aurre akordioa lortu dute Turkiaren bitartekaritzarekin, Odesatik alez eta gariz kargatutako ontziak atera alizateko, Kremlineko iturriak aipatuta izbesti egunkariak adierazi duenez. Informazio horien arabera, Ukrainako uretan Turkiako armada arduratuko da minak eta beste edozein lehergailu kentzeaz, baita ontziak lurralden neutraleraino eskoltatzaz ere. Oraingoz plana Odesari bakarrik aplikatzen zaio. Vladimir Putin Errusiako presidenteak adierazi du Errusiak ez ditula esportazio horiek oztopatzen, eta Ukrainak beste bide batzuk erabil ditzakela. Hala nola Berdianskeko portua Azov itsasoan edo hainbat herrialdetan zehar, tartean Bielorrusian. Не мы же заминировали подходы к порту, это Украина заминировала. Я уже много раз говорил всем нашим коллегам, ну пусть они разминируют, и, пожалуйста, пускай корабли с зерном, груженные зерном, выходят из портов. Мы гарантируем их. Aurre akordioa aste honen erdialdean berresta aurreikusten da. Sergei Lavrov eta Sergei Shoigu Errusiako kanpo arazoetako eta defentsako ministroak urren ez urren ekainaren 8 eta 9 Turkiako hiriburuan euren homologoekin biltzen direnean. Izbestiak aipatzen duen iturriak dio ale Ukrainarra orain trenbidez eta lurreko beste baliabide batzuen bidez ematen zaiola Europar Batasunari, eta ondorioz oraindik ez dela iritsi azken kontsumitzaileengana. Bestalde egunkari errusiarrak Ankararen bitartekaritza goraipatzen du munduko elikagaien krisia arintzeko akordio honetan. Akordioa zerealen prezioa izugarri igo den unean iritsi da. Mundu osoko ahal esportatzaile nagusietakoat blokeatuta egon delako. Ukraina munduko 5. bidalketen 9%. Otsailaren 24an gerra hasi zenetik 22,5 milioi tona zereal blokeatuta daude Ukrainako portuetan. Hala ere, Putin presidenteak ukatu egin du Ukrainako gerra zerealen prezioen igoeraren erantzule denik, baizik eta data luzeko arazo bat dela, pandemiaren aurretik ere hasi zena. Konexioarekin bukatzeko berriz, kargailuen bueltako berririk ere bada, gaur Europako Batasuneko 27 akordio bat lortu dute, USB-C motako kargailu bakar bat eta unibertsal bat ezartzeko, noizko aurre ikusten da udane. 2024ko udazkenerako Europar Batasunak telefonoentzako kargailu bakarra izan nahi du. Gailu elektriko gehienetan ezarriko da eta ordenagailuen kasuan 2028tik aurrera ezarriko zaie behar hori edota arau hori. Ordutik aurrera fabrikatzaileek beharrezkotzat izango dute kargailu hori beren gailu ertain edota txikietan ezartzea, eta besteak beste telefonoetan, tabletetan, liburu elektronikoetan, kamera digitaletan, aurikularretan edota bideokontsoletan ezarri beharko dituzte. Kargagailu bat mugikorrerako, beste bat tabletarako, 3. bat kamera digitalerako, bideokontsolarako, entzungailuetarako eta Europak aski dela dio. Europar Batasunak erabaki du USB-C modako kargagailu unibertsal bat ezartzea gure bizitzan aro digitalean 2024ko udazkenetik aurrera lagun ditugun gailu guztientzat. Baina gailu elektroniko guztietarako kargagailu bakarra izatea ez da abantaila bakarra. Thierry Breton Europar Batasuneko barne merkatuko komisarioak azaldu duenez, arau berri honek 1000 tona hondakin elektroniko aurreztuko ditu urtean. Eta hori arau bakar baten bidez. Gainera urtean ia 200 kilo CO2 murriztuko lirateke. Alegia 10 milioi smartphone eta 2600 tona lehengai. 2,600 tons. Eta badakigu gaur egun lehengaien egoera inoiz baino kritikoagoa dela. Our materials more than ever. Araudiak alferrikako erosketak eta materialak alferri galtza saiestuko du. Estandarizazio horretatik libratzen dira ordenagailu eramangarriak, errele adimendunak eta USB-C bere tamainagatik jasaten ez duten gailu txikiak. Europako kontseiluak eta parlamentuak formalki berritsi behar duten akordio horretara iristeko, oraindik USB-C erabiltzen ez duten Apple bezalako enpresa boteretsuen erresistentzia gainditu behar izan da. Hain justu oraingoz Applek ez du Europako araudi berriari buruzko adierazpenik egin, baina duela gutxiko zenbait filtrazioen arabera, 2023ko iraian hasiko da USB-C sarrera bere mugikorretan jartzen.
Europar Batasuna aipatuta Pedro Azpiazu ekonomia eta sailburuak planteatu du Espainiar estatuak Bruselari 70.000 milioi euroko maileguak eskatzeko aurkeztu behar dion errekuperazio planaren eransinaren diseinuan parte hartu ahal izatea entzun. Europako funtsek errotik egokitu behar dute gure ekonomia eraldatzeko prozedura. Enpresa txiki eta ertainek ekimen honetan parte hartuko dutela ziurtatu behar da. Eta ekimen horrek espero diren ondorioak izango dituela hazkundeari, ekintzailetzari, enpresa berriak irikitzeari edo enpleguari dagokionez. Ezinbestekoa da ikuspegi egokia izatea. Ordaidoia Mendialan eta Enpleguko sailburuak gaur ziurtatu duenez, enpleguaren euskal legeak lehen aldiz arautuko du lan duina eta kalitatezkoa, eta gizarte gisa berdintasunaren eta lehiakortasunaren arloan daukagun erronka handienari heltzeko balioko du. Bere arabera Mendiak bilera bat izan du gaur Bilbon komunikabideekin enpleguaren euskal legearen lehen zirriborroa aurreratzeko dokumentu horrin gaurtik aurrera eta hilabeteko epean alegazioak jaso ahal izango zaizkio eta gainerako nahitaezko txostenak igaro ondoren Eusko Legebiltzarrera eramango da izapidetzen jarraitzeko. Baina gainera euskal lege batean lehen aldiz lan duina eta kalitatezko enplegua arautuko ditugu. Eta Espainian ere lehen aldiz prestakuntzarako eta lan orientaziorako eskubidea garatuko dugu. Eta gai hori estrategikoa da, bermatu egingo baitu pertsona guztiek beren enplegua hobetu ahal izatea eta enpresa guztiek lehiakorrak izateko behar dituzten profilak izatea. Eta lan arloa ziru greba egunera ditu dute Bizkaiko metalgintzako sindikatuek. Bizkaiko metalgintzaren lan hitzarmenaren negoziazioek blokeatuta daramate aste batzuk, eta sindikatuek patronalak eman nahi ez duen hitzarmen duina lortzariekin diote. Ekainaren 23rako eta 30erako, eta uztailaren baterako grebara deitu dute sektoreko sindikatu nagusiek, sektoreko gainerako sindikatuekin batera. Bi aldeak 8. bildu ziren hilaren 26an eta patronalaren erantzuna erabat eskasa izan zen helaren hitzetan sindikatuen iritziko grebara joateko ordua da. Izan ere, azken bilera horretan metalgintzako enpresen Bizkaiko Federazioak datozen urteotan soldatak igotzea eskaini zien sindikatuei, 2,275.022an, 2,253an eta 2,224an. Langileen eskakizuna ordea KPIa 1% igotzea da. Hala alabek Bizkaiko metalgintzako langile klasearen aurkako mespretxua salatu du esanez, patronalaren proposamenak langileek erosamena galtzea dakarrela. Ipar Euskal Herria salto beste urte batez desobedientziara joko dute sehaskako irakaslek eta brebetako azterketak zuzentzari uko egingo diote. Hala jakinarazi dute gaur goizean, kolegio eta lizeoetako hainbat irakaslek eta zuzenketetan parte hartzeko Frantziako Hezkuntza Ministeriotik jasotako deialdiak urratu dituzte, prentsaren aurrean urte asko dira sehaskak beraien ikasleek, azterketak euskaraz idatziak eta zuzenduak izan daitezen borroka hasi zenetik. Gaurko agerraldian oroitarazi dute, 1986an aurkeztu zutela lehen aldiz sehaskako irakasleek brebeta azterketa euskaraz. 1995 urtetik aurrera, Frantses Hezkuntza Ministerioak onartu zuen historia geografia azterketa euskaraz egitea eta gero matematikako ariketak ikasten zuten hizkuntzan idazteko aukera izan zuten bigarren mailako ikasleek. 2017an lehen aldian zientzietako azterketak ere euskaraz zuzenduak izan ziren. Handik aurrera ordea egoerako okerrera egin du denetarik pairatu behar izan dute sehaskako ikasleek azken urteetan. Batzutan euskarazko zuzenketak ezeztatuak izan dira, beste batzutan idatzetako kopiak baituak izan dira eta hori gutxi balitz, hainbatetan irakasle erdaldunen esku jarri dituzte azterketak zuzentzeko ardura. Eta kulturarlora jauzi Bilboko ikastetxeetan bertsolaritzaren lanketa urtean zahar egin da, eta mundu bat bertso proiektua da horren. Emaitza Bilboko udalaren, Bizkaiko bertsozale elkartaren eta ikastetxen arteko elkarlanari esker sortu zen ekimena, eta urten ere honen formatuan eman diote bukaera bertsotopaketari ikusi. Koldo! Hombre! Bilboko ikastetxeetan bertsolaritzaren lanketa urteetan zehar egin da. Mundu bat bertso proiektua da horren emaitza.
ikuste. Bilboko udalaren Bizkaiko bertsozale elkartearen eta ikastetxeen arteko elkarlanari esker sortu den proiektua da. Helburuak ikastetxeetan ahoskotasuna landu, euskararekin jolasteko aukerak eskaini eta bertsolaritza ezagutaraztea dira. Era berean ikasleek egindako ekoizpenak jende aurrean plazaratzeko trebetasunak lantzen dira eta horretarako baliabideak ematen dizkiete. Proiektu honetan baitan ikasturte bukaeran ikastetxeen arteko topaketa antolatzen da urtero. Azkenengo 2 urteetan COVID-19ak jarritako mugak direla eta beste modu batean eman behar izan diete bukaera ikasturteari eta honetarako ikastetxe guztietan emitituten online topaketa antolatu da. Josu Telleria irakaslearen gidaritzapean etxaun leku eonintzen beita Oiana Bartra eta Janire Arrizabalaga bertsolariak aritu dira kantuan. Bilboko Euskara Zinegotziak Koldo Narbaizak mezua helarazi die ikaslei eta Bilboko bertsolaritza irakasle taldeak ere hartu du parte topaketan. Honetaz gain Elena Caballerok Labasuk, Nerea Elizaldek Itziar Ituñok eta Nerea Ibarzabalek erronka bana jarri diete ikasleei. Ikasleek erronka hauek erantzun behar izan dituzte eta txapelketa honetan talde irabazlea Gabriel Aresti Haur eta Lehen Hezkuntzako ikastetxeko 6. B taldea izan da. Amaitzeko ikastetxe guztien artean iaz osatu zuten Bilbok irabazi abestiarekin eman diote bukaera aurtengo bertso topaketari. ¡Aupa Bilbo! Venga, txaloak! Venga! Guk asko maite dugu Bilboko hizkuntza. Eta laxe hasi dugu albistegia Josefina Lamberto hilda oroimen historikoaren defendatzaile eta Marabias Lambertoren aizpa atzo hil zen 93 urte zituela, beraz gogora ekar dezagun jarraian. Todos estos recuerdos no los he borrado nunca. Y eso que dicen que hay que perdonar, yo digo que no. No perdono. Berak komentatzen zigun, egunero kontatzen duela bere historia. Ez duelako ahaztu nahi. Ez du hil nahi bere historia ahaztuta. Éramos 2000 personas en el pueblo y ya faltaba gente. Y decía, cualquier día de estos vienen y nos cortan la cabeza. Subieron con la metralleta a la habitación donde estaba mi padre y le obligaron a levantarse. Mi hermana, como ya estaba expectativa de lo que estaba pasando, pues se levantó y dijo que ella también quería ir a ver lo que le hacían a su padre. ¡Hala, pues ven! Y la cogieron y se la llevaron. Nos preparó el desayuno a mi hermana y a mí, yo con 7 añicos y ella con 10. Pues fuimos a llevar el desayuno y los guardias que estaban en la puerta nos dijeron, tu padre ya no necesita, ya no está aquí. Habría pensado que iba a ver lo que le hicieron o lo que le hacían y volver, porque yo no hubiera pensado que me iban a matar. Eta azkeneko kontua korrela berritxarrak taldearen Marabias abestiarekin agurtuko zaituzte. Gu gaur horren bestez besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira eguerdiak guran gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.satarian ondo izan eta bihar arte.